Arratsaldeon guztioi, zer moduz gara? Haze uraldia Maialen gaur, Benetan zoragarria. Baldakizue gaur eguerdian izan dela itsasbera, eta itsasgora arratsaldeko 6:27 izango da gaur marea urdin-urdina. Arratsaldeon guztioi, bizipozako marea urdina elkartekoak datoz autismoa eta aniztasun funtzionala duten pertsonen inklusioaren aldeko saioa izango da gaurkoa. Eta hedabideek inklusioaren alde asko egin dezaketelako Kanaldude telebistako aurkezlea izango da gaur hemen gurekin. Arrizalda magazinean kultura eta gai sozialak ere nagusi izaten dira, eta gurekin aurkezlea, biba Josu Guillen. Biba! Egun saio! Egia! Gonbidatu dituzte eta gonbidatu ditugu. Ba, eta zure bertan izango zara Arrizaldan, ezta? Eta bertsoa, Xabi, hasiko gara? Bai, hasi zu, Maialen, bai. Xabi, nola moldatzen zara zu igeri? Ikasi nahi baduzu begiratu neri. Uretara jauzita etzara ageri. Hitz egiten baitiet arrain guztieri. Ezagutzen alduzu marea urdina. Denera iristen daien zipristina. Haiekin igerian hasiko bagina. Mundua elitzake izango berdina. Eta zuega bere bibazuek litzateke berdina izango orain hasi eta eguraldira arte bibagu eta bibazue! Marea urdinaren bizipoza, elkarte berri baten bizipoza ezagutuko dugu. Marea urdinak autismoa eta aniztasun funtzionala duten lagunen inklusioaren alde egiten du lan, eta gaur abestia ezagutuko dugu. Nekaneren semeak Luken du izena eta autismoa du. Marea urdina elkarteko kideak dira denak. Badakite bakarrik joan da bizkor joaten dela, baina urrutira iristeko lagunak ere behar direla. Gurekin da Nekane Zalbide. Kaixo, arratsaldeon. Kaixo, Nekane, arratsaldeon. Ongi etorri. Eskerrik asko. Bueno, Nekane, orain urtebete bat ezagutu genuen. Gainera, gaur ez da, zehazki urtebete. Ezagutu genuen Luken, zer moduz dago, bera? Luken oso ondo, mundial. Gustora dago, pozik bizi da. Gustora, pozik bizi da, hoxe da, bai, oso pozik bizi da. Zoriontsu da, beti dago zoriontsu. Nekane Luken zuen semea da, gogoratuko dugun norden? Bai, Lukenek 15 urte dauzka, autismoa dauka, eta hori, mutil mundiala da. Borroka handia egiten du hori, ikasteko, aurrera egiteko, kirola egiteko. Marea urdinako kideak zarete, familia osoa. Zer da, Marea urdina? Marea urdina da, inklusioaren alde lan egiten duen elkartea, aniztasun funtzionala duten pertsonen inklusioaren alde lan egiten duen elkartea. Famili elkarte bagea eta inklusioaren alde. Aniztasun funtzionala esan duzu, ze aniztasun funtzional mota? Aniztasun funtzionalak daude 3 mota nagusi. Sensorialak, fisikoak eta kognitiboak. Eta gero daude gaixotasun arraroak, ez? Bere izena esaten duen bezala, arraroa direlako. Eta edozein aniztasun funtzional ongietorria da gure elkartera. Eta horrelako elkarteak beharrezkoak dira, ezta? Ikusgarritasuna emateko. Bai, beharrezkoak dira, besteak beste administrazioa ez delako iritsi behar duen lekura agian, ez? Eta agian familiak ere gure lan egin behar dugu. Eta beharrezkoa gara gure realitatea erakusteko eta poztasunetik erakusteko, alaitasunetik hemen gaude, haue gara, eta gure buruak aurkeztu, eta bai. Zuei esate baterako Marea urdinak zertan lagundu dizue? Guri Marea urdinak lagundu digu, hori bakarrik ez gaudela ikusten, lagundu digu gure realitatea aurkezten, jendea guri ezagutzen, gure bidea egiten, inklusioan lagundu digu, bat gehiago izaten lagundu digu. Askotan ematen du
azaltzen ez dela ez duela existitzen, ez? Askotan badaukagu adierazi, azaldu, eta orduan frentean daukazunak ulertzen du eta onartzen du, ez? Bai. Familia desberdinak osatzen duzu, Marea Urdina. Zenbat kide zarete, 20-30 kide artean gaude, bai. Urola Baiorako kidea gara gehienak, eta eta hor, elkartzen zareten momentu horietan askotan, ze energiak sortzen diren, ez da, eta ze indarra hartzen duzuen, ez da, denok elkarrekin. Bai, nik uste badagola hor amankomunadan aldagai bat, familietan da, aseran sentitzen dugun bakardadea, ez? Eta Marea Urdina sortu zanean, hasiera batean, etzan elkartea, ez? Beste Gipuzkoa igerian egiteko ekipen bat ez zela sortu zen, autismoa biztaratzeko, ez? Kasu hortan luken zegoelako gure familien, eta autismoaren. Eta elkarte bihurtzeko beharra sortu zen, ikusten genuelako ze bakardade sentitzen dezun, ez? Diagnostiko bat ematen dizute, eta esaten dezu, baina orain zer, ez? Eta pixkat bazan, behitu, hemen gaude, gehiago gaude bakarrik, eta hori ez, taron artean, bidea errexagoa dalako. Beste bat ere agurtuko dugu, aipatu dituzu hasierak, eta hasieraietan egon zen pertsona bat agurtuko dugu, hor daukagulako pantailaren beste aldean, Marea Urdinaren ideiaren sortzaileetako bat da, esan dugu bezala, Pablo Domínguez, arratsaldeon. Arratsaldeon, bai, arratsaldeon. Pablo, zu izan zinen bultzatzaileetako bat, Marea Urdinaren bultzatzaileetako bat, edo behintzat, zerk bultzatu zintuen zu parte izatera? Bueno, bai, bultzatzailea, bai, nizan duke, gileo esan zela, nik parte hartzean hor, hau dena sortu zen, aritz eta neu umearen bila ikastolara joaten garen hauetan, guraso askok ezagutzen ditugu horiek. Eta gu laguna gara txikitatik, eta, dakigun gauza bat igeri egitea da, eta ez ginen elkartzen askotan, eta kontu hortan, Gipuzkoako, bakizu, askotan harrikadak, ez, hasin Gipuzko egeri egitean, deolako kontutan. Baina, bitarte, konbertsazioetan, bakoitza bat bazun bere barnean, bere necesidade bat, ez, gauzak egitekoa, eta, alako batean izan zen, nun enbestitzen da, momentu batean esan genuen, eta esan nun, aritz, hemen gelditu, kitxo, egin behar dugu, bai alez. Eta, bi elkartetan gaudegu, bat, egon izan gara, izarra itzen azpitin egiri elkartean, hortik gatoz, eta gero asketeko zubi aurre egiri elkartean ere, eta, kontua izan zen, pauso bat ematea, eta jongin horko bi afaritara, eta etxera bueltan, gabeko utikan, hasi ginen elkarri mezua botatzen. Nola egingo nuen, eta bestea, eta alako batean, 15 egunetan, elkartu ginen gozaltzera, ez barkatu, asteleman gabeko 11etan gure herriko soziedade baten, eta aretzetorri ezan, hau ingo dugu. Eta berak bazuen necesidade barrutik lehen esan duten bezala, autismoaren bueltan, ez da, luken eta hauek, eta konturen bueltan, eta ni neuk, ni nire barne eztabaida bate banuen, zerbait ere egin bar dela, ez, eta nik askotan ekan ere izan diodana, ez, barkau baina ezke ume horiek ere gurea dira. Eta gurea direnez, ez zazue esan zuen arazoa denik, baizik eta hemen ez dago arazorik, hemen hau gizarte bada, deno martxan jarri behar gara, eta bazen zerbait handia egitera. Eta hori bai, zerbait handia, baina txikitek hasita, ez? Eta niri bultzatu ninduena izan zen, etxean ere gure familian badugu tradizio bat, balore batzuk ere lantzen dira, bai atxaren partidik eta bai amaren partidik, eta gure erara, gure estilora egiteko zerbait bazan, eta den hortxe hasi zen. Egia esaten ez dut, hasi izan zen. Hortxe hasi zen dena. Batu ginen beste bi, tulen batu zen. Printzipioz gauza puntual bat, printzipioz gauza puntual bat izateko sortu zen gero pentsa, Marea Urdina noraino iritsi dan, eta aurten ekitaldi gehiago ere badituzue, ez da? Bai, desente ere, abitu, kontua gainera, neko erraza ni, aurten berriro berkokatu naiz, zure aurre gil elkartean egon izelako, eta elkartearen sorreraren anekanek esan duen bezala, hau dena egin ondoren elkartea sortu zen necesidade batetik, ez da? Eta necesidade hori aurre egiteko, eta nik neuk, nire gurra esan nion, ni neu ezin nintzela egon behar dina, behar euska duten familia, ni zubi aurren nago, nire alabak zubi aurren zeudelako, eta tokatzen zait, eta hor. Gaurten bukatu dut hori, eta berriro kokatu nahi hortan, da sartu nahi saltxan, Marea Urdinaren saltxan, eta izugarria da, hemen atzean dagoena, zer ekarri da, bentsa bizipozan, eta gaur aurten egingo ditu, ekitaldi esente, asteburu hontan bertan, ez? Anetasunako edo aizpatasuna esan beharko genuke kasu honetan ia ez, baina anetasunako askoiteko futbol elkarteko emakume bat,
futbol inklusioaren ikuspuntutik antolatzen, eta festa handia antolatu du, askoitar guztia gonbidatuta, eta etorrez ez dela larun bagoizean, sekulako lan hartu hori antolatzen, da, bueno, Maria Urdinari ditu zioten, ea lagunduko te genuen horrez, eta Maria Urdina, hor, bolkatu egiten da, ez? Gero badaude baita ere, bereziki, egun handienak Gipuzkoan eta urtengo ekitaldi nagusiena, urdintu zeguna da, ez? Gautenarekin batera, antolatzen dira, eta horrek sekulako ekimen mordo bat, nekanek aipatuko dizkizue pilo bat, lan pilo bat ekartzen ari. Eta gero, bezain bat, ekitaldi, ez? Horre, Domusa Teknik lagunona mendi bazkunarekin batera antolatzen duten mendilasterketa dietakoa indar hartzen ari dena, hor ere gune bat ematen digute, eta hor ere jolas inklusiboen bidez, eta, elkarteen bidez, txoko bat antolatzen da, denak, elkarrekin gauzak egin ditzakegun dena batera, ez? Denentzako txoko bat osatu ez, ezta? Eta, bai, gauza asko daude atzetik. Eta utzi ditu danak, nekanek esango dizkizue, horko unitate didaktikoak, eta egia esan dago gauza bat, Maria Urdina daukana, eta da bera hasieratik eukidu, ez? Eta da galdera bat. Hau dena hasi zen poesia batekin, zu txikien poesia batekin, zu txikien ipuñarekin, ez, galean horrena, eta, hori estrategia bezala erabili genuen, azkeneko zu hori, txinpartaz beteteko zu hori, geu pizteko, eta inguruatzen zena, ea pizten zen, ez da, eta nola piztuko dugu inguruko hortan. Etorretzen zitzaizkigunari, normalean galdetzen ziguten, zer egin dezakegu. Eta guk erantzuten genion, dakizuna, beraz, zuk zer dakizu egiten. Hortxe haukazu, gure filosofia da, guk egiten dakigu, hau egingo dugu, batu nahi duzu, egin dakizuna, lasai. Guztiz konfiatzen dugu, aterako zaizuna, genial, eta hortik etorri ziren, kantuak, etorri ziren koreografiak, etorri ziren guztiak. Eta horrekin jarraitzen dugu. Zer dakizu egiten? Horrekin dutxe. Pablo Domínguez, eskerrik asko, gurekin izatearren, eta kantua aipatuzu eta kantuaz berehala hitz egingo dugu. Mila esker honetan gurekin izatearren, ongi izan? Eskerrik asko. Agur, agur. Eskerrik asko. Agur. Nekane, ze garrantzitsua lagun batek esatea, aurroiek denonak dira, eta hau ez da arazo bat, hau gizartea da, eta denon parte da. Bai, zaintza komunitarioetaz ni Pablokin asko hitz egiten, ez? Bada gai bat bizipozarekin ere elkartzen gaituena, ez? Azkenean, geroz da gehiago gabiltz bakoitza gure munduan, ez? Korrika eta presaka eta ez konturatzen aldamenekoak zer behar duen, ez? Eta balore bada zaintza komunitarioa, eta lagun batek esatea hori izan zen oso polite, oso emotiboa. Eta gaina ondo ezagutzen du errealitatea, zeren urteetan batea joan gara eskolara, ez? Eta orduan badaki ondo zer hitz egiten duen. Badakitze ezberdintasuna handia zegoen gure semea edo bere alaben artean, ez? Garbi ikustezak. Bagoazen urrengo gonbidatuarekin, Maria Urdinako beste kide bat ezagutuko dugu jarraian, hanek 9 urte ditu eta hemiparesia du. Garun paralisiaren ondorioz, ortesi bat erabiltzen du ibili ahal izateko. 9 urte dituen Ane ezagutuko dugu jarraian, gurekin da, Ane Segurola. Apa, gaixo! Ane, ongi etorri! Arratsaldeon. Arratsaldeon. Eta eskerrik asko etortzeagatik, Ane? Ondo? Bai. Lehenbiziko aldiz, etorri zara telebistara? Bai. Eta, gustatu zaizu hemen ikusi duzuna edo? Asko. Bai. Ane, Maria Urdina zer da zuretzat? Familia bat? Bai. Lagun talde bat? Bai. Askotan elkartzen zarete, plan asko egiten dituzue? Bai, asko. Bai? Azkena noiz egon zineten elkarrekin, gogoan duzu? Larun batean? Larun batean. Porrez da, mototxekin dantzan. Bai. Bai, Eta esate baterako zer egiten duzu, elkartzen zaretenean? Jolasak eta olako gauz egiten jau. Bideoak prestatu, grabaketak, argazkiak atera, egutegirako, Domusa Teknikeako, ibiltzea beti lanean baietz. Bai. Beti lanean gaude. Aniztasun funtzionala duten pertsonak ere badira, Maria Urdinako kide. Zuk, azalduko diguzu zuk zer daukazunan, eh? Nidaket, daude medikuek, pentsatze dudetan daude, aberdan, diparesia o hemiparesia. Eta zer da hori? Esplikatuko diguzu pixkatxo bat, seguk egia esan ez dakigu ezer. Hemiparesia da nire gorputzeko alderdi, eskubiko alderdixe afektaute otie. Eta diparesia nire gorputzeko bi hankak
afektaute otie. Vale, eta orduan zalantza dago, ez da bien artean? Bai, Eta zertan eragiten dizu zuri horrek, eguneroko zure bizitzan, ane? ba, bestiek baino errexo eroitzen naiz, eta ba, igual korrika polikixo itet, eta olako gauzetan. Bai, zuke oinean edo belaunen edo ortesi bat duzu, ez da? Bai. Zer moz moldatzen zara ortesiarekin? Ondo. Bai? Bai, Ohituta zaude, ezta? Eta ortesia zer da? Nik ez nuen sekula hitz hori entzun. Eta zer da ortesia? Belauna babesteko zerbait edo... ba, berez, ni hobeto ibiltzeko eta hanki barroak ezartzeko eta... Ados. Laguntzen dizu ibiltzen, ez da, kasu Bai. honetan? Noiz jarri zizuten, txikia zeinenean? Bai, igual urtekin hola. Eta, nekane, zer moduzko neska da, ane? Zuk ondo ezagutuko duzu noski? Bai, ane mundiala da. Pixkan ere niri bada, eta bai, mundiala da. Gubioa putatzea danea, bai, ez horri biltzea beti. Bai, xalxera pare bagea, eta bai, oso ondo moldatzea, bai, ez. Oso ondi hartze du ikuste gani, bai. Bai. Mundiala dane. Ane, zer moz moldatzen zara eskolan? Ondo, Bai? bai, Bai? Bai, lehen esan diguzu musika gustatzen zaizula, ez da? bai. Zergatik? Ba, nahi kantatzia asko gustatzen zat. Ara! Ja. Eta lagunek esate baterako laguntzen dizute? Zuk laguntza beharko zenuke Bai, gauzetan? asko. Bai? Bai? Zertan laguntzen dizute? Ba, igual eroitzen naizenin altzatzen lautzei be, eta nahonin bakarrik, ba, igual nerean etortzeie, eta esatei be, hane nahi aldezu gurekin jolaztu. Eta hola. Eta beraiek, zure lagunek badakite zure berri, badakite zer daukazun, zer gertatzen zaizun? Bai, Bai? Eta Marea Urdina elkartea ezagutzen dute? Zure lagunek edo zure gelan, ikasgelan? bueno, bai. Hitz egingo dugu bizipozari buruz, biekin batera. Nekane, bizipozan sartu zarete, ez da, Marea Urdinakoak. Zergatik da garrantzitsua bizipozan sartzea? Bueno, bizipozak iteugulako agian, tanta guzti horiek ez, bildu ez. Eta baditulako, nik uste elkarte gehieno dauzkegun bi gauza eman komun orokorrak ez. Bat da, baloreak transmititzeko necesidade bat, baina ez baloreak moralatik, baizik eta errespetutik eta konpibentzitik ez. Hori ez, lagun arte hobego baten bila ez, Eta beste alde batetik, kulturakin, postasunetik eta laitasunetik egiteko hori ez, egiteko sinisten dugu hortan ez, bai, ez da un funtzionala daukagu, baina guk pozik bizi nahi dugu, parte izan nahi dugu, bai ez, eta bestiek ematen dute identitate hori ez, eta azkenean gauzak pozatik transmititzeko hori. Eta Marea Urdina kantuari buruz hizketan hasi aurretik, agurtu ezagun gure bide laguna, ze Amaia Agirrek ere oso ondo ezagutzen du mundu berri bat guztiontzat, Marea Urdina eta beste elkarte asko ere bai. Amaia Agirre, arratsaldeon, ze lan ederra ari den egiten Marea Urdina elkartea, ezta? Arratsaldeon, bai, gustoa inaiz entzuten egia esan, premizkoa da, askotan aipatu dugu, ez, bai elkartea eta baita elkarlana ere, uste dut elkar ulertzea, elkar onartzea ere badala, egoerak eta errealitateak eta izakerak ulertu ezean zailagoa dalako onarpena. Nik baditut ikasleak, autismoa dutenak, baita aniztasun funtzionala dutenak ere, laguntzailea izaten dute ondoan, baina guk ere uste dute behar dugula baloreen irakasbide bat, ikasle horientzat irakasle hobeak izan gaitezen. Munduak beharko luke Marea Urdina, baina elkar bizitzaren itsasoan ere badira galipota edo olio arrastoak urdin hori belzten dutenak, eta tabu eta aurreiritzi eta gure koikeri zantzu horiek dira urdindu behar ditugunak, eta eskubide berdintasunaren aldeko olatu bihurtu. Amaia Agirre, mila esker, berala izango gara berriz ere zurekin, eta abestia laster ezagutuko dugu. Otsailaren 2an atera da berriz ere berriztuta zuen abestia. Hane, zenbat aldiz entzun duzu abestia hau? Asko. Askotan? Buruz dakizu? Bueno. Gutxi gora bera, jarraitzeko moduan bai, ezta? Bai. Bai? Oso abesti polita da. Nekane baiet? Bai. Zuretzat oso kantu berezia da, ezta? Bai, oso berezia da. Lagun artean egindako abestia da.
eta ordu asko eskaini genizkion, adiskidetasunetik. Eta zenbat jende hartu zuen parte, ez da? Pilo bat. Oin atzera begira jartzen geanean, askotan etxean, eta ez daukagu nola eskertu. Momentuan, zaudenean saltzan sartuta, agian ez dugu gehiagi pentsatzen, baina distantzian zen dezunean, ez dakigu jende guzti hori nola eskertu implikazio maila. Hitzak zuk idatzi zenituen? Bueno, hitzak idatzi genituen pixkatanon artean, naiz eta lehenengo pintzeladak izan ziren, pixkate ideiak eta baino... Zer azpimarratu nahi izan zenuten hitzetan? Bueno, hitzetan azpimarratu nahi izan genuen, hori ez, alaitasune, urdintasune, sentimentuak, azalaraztea, autismoa garai hartan lehenengo autismoaren inguruarako egintzan, baita ere, elkarlana, laguntasuna, guzti hori. Eta bakarrik joan da Bizkor zoaz, baina urrutira iritsi nahi baldin baduzu, lagunak behar direla, ezta? Bai, hoxe da abestiaren lema nagusiena eta asko ibiltze dugu etzane. Esate dugu hori. Grabazioaren egunak gogoan dituzue? Hane, zu gogoratzen zara? Hane orduan txikia zen. Orduan txikia zinen. Ze pasa dira, 5 bat urte edo gara hartatik, ez? 5 urte imar ditu goain. Bai, umeak ikusten direnak ere orain erabeak dira, horretzen direnak. Bai. Orain denak hariko dira bere buruaren bila, ez da, ni hori nintzen eta beste. Bueno, aurten berritu egin duzu, eh? Bai, hori da. Ze berrikuntza ditu aurten kantuak? Berrikuntza nagusienetako da, hori, zinu hizkuntza erantsi zaiola, eta gero hasieran zeuken pixkat autismoaren inguruko erreflexio bat, eta hori kendu eta aniztasun funtzional orori orokortu dala. Hortan lagundu dugu bizipozak, eta oso eskatuta genuen beneuken pendiente hori egitea, zeren bai da egia, ez? Hasiera batean, guk eure abestia sortu genuenean ez genuen pentsatzen, olatu erraldoi hau sortuko genuela, leheno hitz egiten genuen, ez? Eta egintzan astebukaera hortako, eta bueno, gero gure garapena etorri izan, eta abestiak ere garapena behartzuen, ez? Handiagoa behartzuen izan. Bueno, eta orain gonta gainera zuen arteko elkarrizketatxo bat ere badago, ezta? Bai. Gero ikusiko dugu, baina zuek ere parte hartu duze, oraingo bideoklipean. Dira, beste lagun batera agurtuko dugu, izan ere kantu hau egiteko, lan asko egiteko bezala, jende asko behar da, eta Maria Urdinaren abestiaren grabazioan esan bezala lagun askok hartu dute parte, denok garelako olatu gurekin da, Asier berezi hartua. Kaixo, Asier. Kaixo. Arratsaldeon. Nongi etorri, Asier. Asier, zuk ze harreman duzu Maria Urdina elkartearekin? Bueno, guk nekanen gizona kuadrillako da, eta egite esan da hortik buelta ziginen, beak esan zigunin sortu bertze bela igeriko trabezi hori, eta ez dakize, eta horra ziginen, lehen ja kamiseta saltzen, ez dakizen laguntzen, aldeun gauzet laguntzen, Pablo esan duen bezala, gutxek aldeun geure altxorra, gero eze bat botatzen. Eta gero zaune nekanek sorpresa eman zin, zegin ja garai baten grupo baten jotze genuen, ja lagata gauden, eta ez dakize, eta kantu bat inbar genula, eta ez dakize, eta hortiken gauzek izatzen hasi zin, konflikto liatzen. Segurat musikari bezala, hartu zenuen parte abestian edo bideoklipean, ez da? Azer moduzko esperientzia? Esperientzia hona, ze, gauden kuadrillako 3 lagun esango dugu, junta ginela, azeran nekanen da etxin da juntatze ginen. Gero, inkluso, azpeitiko bandako lokalin iniginitu ensaio batzuk, eta hor, junta ginen baita Inigo eta Andrekin, eta, ez garen denbora asko egin esan da, iteko. Baina, nahiko ondo hartzen zuen. Baina doinua bera eta kanta bera zuek sortua da, ez da? Bai. Leheno nekanek esan du, letra gehiago gutxio inde zaukan, eta geho olatzek uste dintzula baita zerako idea bat, eta nola landu eta estribilloa nola jarri, eta hola. Eta, beste postan hartin, eman ginen gorputze, ez? Olatz da hotxa, ez da? Olatz Prat, berak abesten duelako, ez da? Beraz, hitzak zen euskaten zuek, eta zuek horri musika jarri behar izan zenioten. Jende asko implikatu zarete, Asier, jende asko implikatu behar da, bakoitzak bere txikia eman da, olatu haundi bat sortzeko. Bai, eta ez, guk hori izan dugu bezala, guk kantu bat egin dugu, asteburu hortan,
ibiltzen zen, nire emaztea jongo zen, ez dakit zeinen baten laguntza, beste bat ez dakit zeitea, azken baten, igeriten zauden aparte, jende zabilen, furgonetakin laguntzen ez dakit zeiten, bestea, hor, desente ekipo bat moitu behar zentzen, trabezi hori ondo lotzeko, ez? Berazuk Luken ezagutzen duzu, autismoaren gaia ere gertuagotik ezagutzen duzu, eta aniztasun funtzionala ezagutzen ere lagundu dizu, Marea Urdinak? Bai, nik uste beti haitu izen deula hor da hola, hor jendea gau dauke, ez dakiz arazo dauke, baina ez ikusi arte hortain gertu, zeure lagun batei nola gertatzen, nola afektatzen bere bizi normal baten, ez? Eta hauen kasun, autismoa da, baina beste batzun kasun da, gogorra dala, ez dakiz zer dauke, jartzezea papel hortan, gertu ikustezunin eta berai egin aktibidade batzuk egite dituzunin, ondira gehiago jartzezea, ez? Ze landak eben etxe hortan egiteko, eta beste danak gutxi lehunduaren irutzat asko emate joula gizarte bezala olako jendi. Orain Marea Urdina bizipozaren parte da, zer iruditzen zaizu bizipoza ekimena, zer eman dio Marea Urdinari? Bueno, nekanek beak esan duna, ez? Azken baten, talde bakoitzen behan bakarri jun berrin beste batzuk egiteak alkarri laguntze diobela eta gizartean gaita gehiago erakutsi, ez? Ze gauza duen. Eta musikak eta kantuak horretarako balio dute. Ane, ikusiko dugu kantua denon artean? Gozatuko dugu Marea Urdinaren kantua? Bai. Hauxe da, Marea Urdina. Eta olatu haundia, iaia tsunamia ere bai, nekane. Inungo momentuan etzen duten pentsatu zertan sartu gara? Bai, askotan. Bai, ez da? Bai, askotan. Gogoratzen naiz hori, leheno komentatu dizuet, baina hori bihotzaren irudia grabatzeko juntatu ginen, etxekoak ginen, gure alaba, eta gu, eta nire lankide bat, eta hori grabatu behar genuen, eta profesionalak grabatu behar zutena. Eta batean anasizian, ez? Zumaiako Santilloko plaian 1000 ume etortzen, eta hori, gure alabak esan zigun, ama, udaltza bete zertan aigean. Batzutan, zeren lan asko dago, baina egia da ere, berdinak egiten genuen lan asko, ez? Eta orduan askotan, hori, ez? Pentsatzen du genuen. Eta pentsatzen dugu, abesti hau, ane, zuen inguruan abestia ezaguna izango da, ezta? Urola inguruan ez duen herrian bakarrik, bailaran ezaguna izango da abesti hau, ezta? Jendeak abestuko du eta ezagutuko du. Bai. Bueno, Asier, ez zenuten alperrik egin lana. Ikusten duzu, jendeak ezagutzen duela, abesten duela. Hori da, gau pentsatzen genuen asteburu bateko zerbait izango zala, baina gero zuko pixket eman du bai. Kantuek eta, azkenin lagun arteko gauz bai zitetik, erakundu bat izatea, osat izatea, pasau da, Marea Urdina eta... Denon kantua da orain. Bai, danak ibiltzeko. Bai, eta lehen esan dugu, nekan eta han ezuek elkarrezketa eder bat ere izan duzuela, oraingo bizipozaren parte honen amaieran, eta entzun egingo zaituztego. Abatxidera, nekane eta ane. Aniztasun funtzionala duten pertsonen inklusioaren alde lan egiten du Marea Urdinak. Ikusten ez dena askotan existitzen ez dela ematen duelako. Aniztasun funtzional hauen inguruan informazioa eman eta etengabeko sensibilizazio lana egitea ere gure helburua da. Denok aukera berdinekin bizitzeko eskubidea dugulako. Denok gara ezberdin eta era berean denok berdinak garela lelopean lan egiten dugu.
danok gara olatuen tanta bat, danok gara urdin. Gure abestiak dioen bezala, bakarrik joan da bizkor zoaz, baina urrun iristeko lagunak behar. Sondoane. Bai. Ze polita. Netan mezu ederra, ez da? Eta mezu hori orain, begira, orain hemen dago, ez da? Hoi da. Esaten genuen, olatu hau handitzen ari da, orain, mundu berri bat guztiontzat 3. proiektu honetan, hortza dut, Bueno, eta hemen beste ipuin batere badaukagu, Bai. eta hor ikusten dugu baitu zuela kamisetak, eta poltsatxoak, eta badago aukera laguntzeko. Bai. Bai? Bueno, Amaia Agirre, zer iritu zaizu bideoklipa? Eharra ikusita neukan, anei galdetu diozuea kantua buruz dakien, beira, gure alabek, haiek bai ikasi dutela, jakingo bazenute Bizipozako azken CD-a, atera berria izan arren zenbat buelta eman dituen gure etxean, eta bideoklipak badauka indar berezi bat, ez? Beste guztiak Xabi Zabalak egin ditu eta hauek beraien sorkuntza propioa da. Eta badauka indarra bai irudiz, jendearen parte hartzea izugarria dalako, bai musika eta baita hitzei dagokionez ere. Esango nuke, justu gaur eguardian entzun dut, nekielako honi buruz arituko zinatela, eta ur jauzi baten moduan sartzen da, ez? Barrura, zuk aipatu duzu Maialen tsunami bat, tsunami eraginkor eta kontzientziatzeko moduko olatu erraldoi bat ere badela. Hondartza maitasun esentzia dela, abesten du, dio letrak momentu batean, bertako partaideak olatu gainean joan daitezen deno jarri beharko genuke gure hondarralea, hondartza hori osatzeko. Eta egia da, ederra dala, eta justu entzun nuen lehenengo aldian ere horrekin geratu nintzen, oaintxe aipatu dutena, ez da, bakarrik joan da bizkor zoaz, baina urrun iristeko lagunak behar. Niretzako oso esaldi esanguratsua da. Apartsuago eta zuriago esan daiteke, baina urdinago ez. Amaia Agirre, beste behin plazera handi bat, eskerrik asko, besarka handi bat, eta ondo amaitu astea. Eskerrik asko berdin. Hane, zer duzko esperientzia, izan da telebistara etortzearena, eta... Ona. Ondo pasa duzu? Bai. Bai? Errepikatzeko moduan? Bai. Bai? Bueno, aizu bakizu guk hemen jarraituko dugu, beraz, zure gitarrarekin kantu berriak eta eskortzen dituzunean, etorriko zara, ez da? Orkestera, eta bar. Mila esker benetan etortzeagatik, mila esker nekanean eta Asier eskerrik asko, eta esan bezala Marea Urdina handiago izan dadila eta denok izan gaitezela olako. Eskerrik asko benetan, mila esker. Eskerrik asko denoi, eta Maialen baldakizu aurrerantzean garraio...